Erentzun ikastola Bianan kokatua dago, ikastola txiki bat gara, aurreskola, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza ditugu, eta kooperatiba bat garenez, elkarlanean dihardugu, bai familiak, bai irakasleak eta ikasketa arlo guztiak batera. Kooperatiba izateak onura asko ditu. Familiak izugarrizko eragina du haurrarengan eta zuzenean lan egiten dute irakaslearekin. Alde batetik ikusten genuen digitaltasunaren inguruan bazegoela gabezia bat. Gure ikasleen hezkuntza kalitatea hobetzeko ezinbestekoa iruditu zitzaigun teknologia berriekin lanketa hau egiten hastearena. Eta badator Europatik marko bat definitua dago, konpetentzia digitalen ingurukoa, eta guk azkenean hori hartzen dugu erreferentzia bezala. Lehen, teknologia berriak zirenak gaur egun bilakatu dira teknologiak, eta ikastolak ezin diogu errealitate horri uko egin. Orduan gure erronka izango litzateke, hiritar digital arduratsuak heztea. Txak Planet da, Akitania eta Euskadi Nafarroa euroeskualdeko proiektu bat, eta helburua ikasleek programazioa ikastea ingurune egoki eta erakargarri batean. Alde batetik daukagu telesail bat, eta bestetik plataforma bat, Toolbox Academy izeneko plataforma, eta hor ToyScript edo JavaScript ikasteko aukera daukate. Gure ikastolan ToyScriptakin hasten gara 3. mailatik aurrera, eta horrekin nahi deguna da gure ikasleak hastea programazioaren munduan. Jartzen duzu iPadean nola konektatzen dugu robotekin, eta gu egiten dugu nola programa bat. Bai. Jartzen dugu ze programa jarri behar den, for, left eta guzti hori, eta gero rani ematen diogu, eta... Lehenengo nibeletan da bakarrik eman eta ikusi nola da programazioa, gero da kopiatu eta gero egin. Ikasten duzu programak aginduak ematen robot bati, eta gero horrekin alduzu egin jolas bat eta aginduekin sartu eta dena. Bi. ToyScript eta JavaScript. Scratch? Bai. Enblock? Batzuetan zenbakiz eta horrelako gauza. Zenbakiz, letras edo... Parentesis. Bai, parentesiak. Adibidez, for, parentesiak ateratzen direla eta hori memorizatzeko zaila da. Zerbait berri bat ikasi behar dugunean, kostatzen du ritmoa hartzea. Moduloak zailagoak jaten dira egiten eta zailagoa da. Eta ni blokeatzen naiz. Hor da, errepikatzeko, left eskerra, right eskuina, up gora eta down bera. Batzuetan laguntzen gara eta horrela errezagoa da. Batez badaki zerbait, besteak laguntzen diote. Galdetzen diogu edo fultzori edo lagunei. Ikasteko programatzen. Bai. Adibidez, Scratchean egin aldugu jokoak. Makinekin hitz egiteko eta gehiago askotarako. Bideojoko bat egiteko, web horri bat egiteko. Handitzen bazara eta lanbide bat nahi baduzu, adibidez, informatika alduzu programatzen eta... ToyScript da imaginatuta eta JavaScript ja da profesionala eta balioko dugu programatzeko. Aurten Nafarroan, DBH-en eta 6. mailan ari gara 2. zati hori lantzen. Eta gure erronka da jakitea ikasleek ikas dezaketen txiki-txikitatik hizkuntza berez helduentzako omen diren hizkuntza horiek.
Gero eta gehiago, haiek ez dira ohartzen, baina makinen hizkuntza gero eta garrantzia gehiago du leku guztietan. Eta inkluso herri txiki batean bazaude eta behiak baldin baituzu eta esatuzu, ni zertarako behar dut programatzea. Bagian nahi duzu hor dakazu sentsore bat, zetasuna esateizuna eta temperatura esateizuna, eta zuk aldaketa batzuk eginez, kodigoan, alduzu zure beharretara egokitu inoren laguntzari gabe. Ikasle batzuk, arazo hauek, programazio arazo hauek, intuizioz konpontzen dituzte. Beste batzuk berriz, planifikatzen dituzte. Eta egin aurretik pentsatzen dute zenolako bideak egingo du robotak. Honetarako ere, ona da programazioa.